kantak egiten, bildumak egiten, euskal jolasen bildumak. Bueno, ume kantak esatet, baina askotan hori dira, ume kantak, ez bakarrik umentzako kantak. Ni beti saiatu izan naiz, arreglo aldetik edo kanta hori umentzat izatea, baina baita ere edozeinentzat, gurasoentzat, aitona-amonentzat, familia osoantzat. Umen kanta dira, hori, Angelek esan duen bezala, bere karakteristika edo da, melodia erresak, simpleak, segituan barneratzen ditugunak, testo gutxikoak, zentzu hortan bai dira umen kantak, sinpletasun hori bilatzen dituzten kantak. Baina gero, jazteko era edo nik saiatzen naizen jazten kanta horiek, izatean dantzat, etxian jartzeko edo kotxean jartzeko edo atsegina izatea dantzat. Eta kasu honetan, gehiago, ez? Claro, zehazka kanta edo lo kanta disko bat, pentsatzea, umiari lo arazteko, ez? Bai, umia lo araztea ez da askotan oso erresa izaten, ni esperientzia badakar, ditu dazkat, eta, bueno, ez da hemen errezitarik, ez? Baina bai laguntzen duna giro bat sortzen, ez? Eta giro hori etxian sortu behar da. Orduan, disko hau umeari ez da enteratzen zer kantadan, berak intuitu edo entzuten duna da tono bat, giro bat, ez? Eta zentzu hortan, disko hau dago enfokatuta pixkat gurasoentzat gehiago. Gurasoek, gurasoei erakartzeko, ez? Eta, bueno, nik uste, ni jarri dut etxian, nire umeekin, eta, bueno, lortzen da, horako giro lasai egin, 11 kanta dira, kanta herrikoiak gehienak, ezagunak, batzuk berria dira, ez dira berez lo kantak, baina bai adin horreko, jaio berri diren umentzako jokuak, esku jolasak, eta baita ere, jarrita zehazka edo tono lasaigarri horrekin. Orduan alde batetik dago transmisio bat, kanta herrikoien transmisio bat, eta baita ere, aportazio bat, ez? Kanta joku berri batzuk ere sartu ditu. Eta, bueno, miren izan da, jarri diona hotza, oso tono erresak bilatu ditugu, bera daukan tesitura gozoa da, borobila, ez da bate estudiantea, agudo hori plano puntu hori bilatzen, ez? Eta nik uste edozein bai aitak, bai amak, bai aitona-amonak, aizpak, arrebak, anaiak, kantatzeko modukoak, ez? Tonoak dira egokiak edozeinek kantatzeko modukoak.